auro pasok denboa, eh? Ba, uste baina asko ze azkar, baina bueno, nik uste alde horre bere alde ona badula, alde txarrare bai, horre esan edik, ba, bueno, edaden aurrez noala, baina bueno, alde onare bai, ez? Gerro izango duke, ba, bueno, lehen utzi berra, o urte hori luzek niretzat izan duk, ez? Eta nik uste niri bintza sei joan basaziak eta hori seinale hona. Horro ikure etzinanik, eno hori urte betetzen zianik. Ez, ez, zei esateko, ez? Aste honetan gaina, ba, bueno, entrevista bat beste in beharrak horregatik eta bai, lehen esan ditena nik uste, no, seinale ona dala hoi, ez? Eta hortik aparte, ba, bueno, esan nahi dibait ere, ba, handik ongi sentitzen itzala, gustora, eta hori importanteak, ez? Bizitza uzia pilotei lotuta zalda bat aspertzen, ez? Hori gustatzen zizota? Ez, nire kasun ez bintzat, ni beti esan izan duik gaina, piloteri bat entzak gaina importante dela, pilota bizitzea eta gustatzea, ere, bai, eta nik beti esan izan duik baita ere, ba, bueno, nik nire partiu telebiztantik uste etzia gustatzen gaina, baina nire etatik aparte, etxean baldin mano bintzat, dauden partiu ikustizki, bai afizionatunak, eta nik uste pilota gustatu jentziela, eta bizitzea importante dela. Azkenek, ikusi alben, Gasteizkoa. Gasteizkoa, hoi ez, zerti ni tarte, bueno, ni tarte, ni jokatzen ez, baina niretza importante ez dela, goez. Baina, bueno, ondoa manian bat esaten ziela nola ziozten. Hau ez, bueno, zut txikitati pilotan hasiko zeinan bai mar, goizutan, besterik ez da, hiru frontoi, zu pilotetzak? Ez egin nik, baina partidu jokatzen 8-9 urtekin, hola, baina aurretik gane nik beti txikitatik gane, beti pilotezkun. Anaia ezarroa. Anaia ezarroa hasi erre biltzeuen, baina 6 bat urtetik aurrera behintzat, era bat pilotan, da nik beti izatit, gaurko unenik ikuste izkit, bai hemen ebai, ondarra ebina eta beste toki askotan ebai, eta igual umek eta ere biltzen jo, azten bi aldiz daula pilota. Bi aldiz... Urrengo galdera aurretu diak. Bi aldiz... Zeratan nahi ditek pilota eskolako bi ordukin... Oide, nik uste hortan kriston kanbio, ez gure kasu nik eunen igual ibiltzen nuen, iru aldiz eta lau aldiz. Eta guain berriz umek eta asko ibiltzituk, batzuk ez, batzuk behituk, guzela afizio ondia dutenak, baina gehienak ibiltzituk igual aztean bi aldiz. Eta gu berriz, nire kasu nire biltzen nuen egunen hiru aldiz eta lagu aldiz, tarte guzitan. Eta nik uste hori importante dela. Gure atxak esaten dik, baikela imagina zuen atxak zenagin, asierta biok askotan frontoien ibilizan. Ba, nik uste gero nehetzak gure, bueno, asierre nola ibiltzen zen. Eta bine hori norberak, nik uste gurasok, nahizta gurasok eraman ez frontoira, ume berak ez baldin mauan afizio galperri dela, ez eta nik uste gure kasun. Ba, gu gerak afizioa hundia, beti gustora, frontoira egoteko zeakin, eta nik uste norbera behar duela lehenbizio bintzat afizio hori ez. Guretia esaten di, kikitan potoko xamarra itzala, hile luzeekin, ipilotan jogatzeuen, pilota gustatzen zitzeak lako, gero hasi guen, gorputza kanbiatzen, eta gero ya, 16 bat urtekin ja ikusi guen, nio, nik zerbit jeintzezaket pilotan. Ba, baina nik uste txikitan hasi nintzenen ja partiduta jokatzen tare, nik uste ordunen nahiko maia honen ematen nila, ez? Guain baino partidu gehi iraoztenian ordu, nik uste hor 8-9 urte egin, eta bintza txapelpila bat izkit, eta nik uste ordune nahiko ongi jokatzen nila, ez? Baina ikesan bezala ordun gaine, gaine beste baino txikiago nuen baita ere, lodiagoa, txikiagoa, eta gero gorputza pixkanak egiten hasi zenean, nik uste ordun kanbioare bai, baina betiti jokatu izan duela bintzat. Alare, kanbioa bai gorputze, baina gimnasio gutxi zanpatuko guenik. Goizutan ez zeo gimnasio, ire preparazioa mendia izan duk? Nik debutatu nun arte, 18 urte arte nik genia gimnasioik, zeukitxur, ez, gu beti errin, frontoia, gehi ema frontoia, eta gero lasterkatera igual errin bertan bai, Hernan Nialdeo 4-5 kilometro tegin ez dola, baina debutatu arte oso gutxi, debutatu eta gero hasi nuen, bai gimnasioa eta beste preparazio klase bat egin ez, baina ordu bit arte, lasterka, mendian ibili, eta lehen goera eragilean bat. Bai, bai. Eta debuta 18 urtekin, Lekunberrin, han inuni, eta ze oroitzen duk debuta hartatik? Nik uste egun politia ez, pilotari guzintza beti izatuna, nik uste denak ametxiten du, denak pilotari go gaztek eta ume guzina izate, debutatu profesionaletan ez, eta nik uste egun berexia dela. Eta partidu harren abentza, bazakit kontrario soroak nahi zion guztia intziala, zertik gamen, no? Orduan jokatu nik alberdekin soro irigoien. Eta soroak orduan nik uste, ja urte mordoski izango ziala, baina marea guintziakin. Baina, aortik aparte nik uste sensazio pilota hori bat entza berexia, frontoian jende asko, herriko jende pila bat, inguruko jende pila bat, elurra hoen gainea,
jende joteko eta kriston arazoak ere bai, baina bueno, egun politia ez. Orduan, aldageletan eta errespetu handi hotelzen zu isilikan, o... Baina orduan, ja, nik uste aurretik gu beti, ni hasi nintzenetik nik uste ja nahiko ongi, eta orduan, ez, guri gazterik gainean nik uste orduan zara gozianak eta oso ongi hartzen ziutela, ez. Beti esaten die, aurretik gan, 10 bat urte lehenota, 10-15 bat urte eta lehenota, eta 20 urte eta lehenota, orduan, gazteek eta beti, ba, pixkat, baztertu eta bezala, o behintzat beste errespetua bezala, eta igual, ba, eta gaine pixkat diferentziatu ditu entzitu ustela, ba, primerako eta segundako oktare, bai. Eta ni hasi nintzen eta ibentza eta gaurko unen, segundako izan o terzerako izan, igual, igual, denak berdina, ala berdi gainea eta denak berdina bezala. 98 debutatu eta 2002-en aurreneko zapela, lauterdin. Akaso irabazizun berezina, ez? Espero zenon debutatuta... Ez, baina hor gero debutatuta lehenbizik urtean segundako buruzburuko irabazin, eta nik uste guain igual ez zaiok importantzik ematea, baina hor du mintzat importantea, hoen zertik beti esan izan duen gainea, ba, piloteria primerakoa ba, konsideratzen dela segundako manomanoko irabazten duen, ez? Eta niretzako mintzat importante izan duen hoi. Eta gero, bai, gero lehenengo mailako lehenbiziko zapela fetxa egintea esatuenak bate hori itzen, baina lau terdiko irabazin una, gero buruzburuko lehenbizikoa nik uste oso importante izan zela baita, beresia bintza. Bino, esan dit, 98 debutatu, 2002-en aurreneko zapela primeran, bino hor oroimeneako irudi bat baduk gordea, gu telebize behira ginen eta Sunbilan gertatua. Kusi aldo, burua. Imagenik. Eskotan, epatzenik euskitzek eta... Lehen ikusi nen eta guain lehen gurtean, uste lehen gurtean, etzakit, noiz bota zuen o telebizta, no berriz, etzakit, zerren gatik, eta laun bate bializiaken mobilara zea, eta ikusi. Negaina eta motiko gainean mobilen batzutan bideo harrapatzen duen oza behire, hotxen dake, eta ikusi, behin baina goi jota. Beldurgarria, Imarro, ze oroitzen duk. Ba, nuen frontoien, ez? Puh, egia esateko, ena goroitzen. Ena goroitzen, baina nik, eskagero, momentu hartakoa, nik, etza izema denbo, baina nik uste kontua galdute, ondu nitzala behintzatzea, eta bazai gero bi egun ospitalen ondu nitzala, eta gero, igualo, aste pare bat, irugo jokatu gabezea. Baina egia esateko, momentu hartako zea, harritzenak, guan ikusi eta bideoa, nola hartzen duan golpera, zertik jutenak, pareta ikusi, ezker pareta ez baldi maleo bezala, eta nire buruakin harrituta gelditzen nuen ikusten duenen imagen, baina etzait momentu hartan ze oberoan konturatu ez, etzait. Burun golpe hartu bai, baina inor, baina buru hobe izan duk beti pilotan, kantxa barrun. Eta bigarren zapelare, 2004an, nonda o sekretua, lauterdin, holako zazpizapel ustetuala. Eta bat ez izan naiz, kontrario baina buruz beti adore txua, ze sekretu dauki gordeta. Etzait, nik uste hori norberan jokatzeko erare badela, ez? Buru bat dudik gabe, gauza guzitan oso importante duk. Bizimodun denatan dugu importantea eta pilotan oso importantea, baina hortik aparte, buruzte aparte nik uste, ba, kualidadeke behar diala, ez? Eta nik beti esan izan duit, niretzako igual distantzik niri gehiena guztatzen ziena, eta igual eokinare, igual nire jokatzeko irangatik beti esan izan du lau terdikoa. Zapele irabazi aurretik gane bai, esan izan du diat, eta ez zaki zer gati, baina distantzio hori beti oso ongi joan izan duziak ez. Presioera ematen nola ikasten du, beti buruz hor 80% beti irea eman duk, partidu guzitan, hori ere ikasin guk, presioera... Ba, hori berezkoare badegoi, baina nik nahizta kanpotik ez eman, nik partidu importantetan da bai bezper aurrok egunatan... Bai, bestik ematen. Bai, baizkinik finalan bat jokatuta loik ingabere, bai? Nahizta jendek ez jakin, etziot, gaine segule inorrei hori esan izan du, baina hori natzen kontra lauterdiko finala Gasteizen jokatu genuen, zait duen dela, 5 bat urte hola, ba, partidora jokatu nean loik ingabe, gaupa zeinta, etxea, baina gaupa zeinta, ez, oean sartu eta ezin loik hartu, tentxioz, ezin loik hartu, buruari bueltak hasi, ez dia loiken, gau guzia hola. Eta ez, eta bestelare baizki, nik guain pixkat azkeneko urte, ume geuki ezkeoztik gantea, igual pixkat, igual ikasi baina gehiago, igual ez diok, leheno dena pilotari importantzi igual dena, eta guain igual, ba, igual ume egintea pixkat gauzo horiek igual obekio eramaten. Baina hortik aparte, nik ero oso zean, aurre egunetan eta beti gauza berdinak imartakoa, maneatik gortan, puh, kriston, gauza berdina jan, ordu berdinatan, arropa gintare, eta ikasten dek, baina hori berezkoa dek, eta jubilatzen utzuzten duen epilotaren ikuste ordu nekoan dira manioekin zeitzuko. Jendek esan olik, Aimar arrizkoa dela ba, kanpotik ikusita.
Garbi zate, nik, oe, ni beti izan izan dio, ba, berezko, are, eta gero ikesan dekene, normalen mitza izan duen, normalen gehien eta mitzan ere ematen duen, ez? Baino, partidu askotan eta aurretik anta, ba, aurreko egunetan eta nik enere zeak mundu guzti bezala, ba, pasatzeit ez, bakarra gero, gauza gatik beste dengatik, ba, bero, jol partidu keune, ba, nere ematen diat, ez? 2005 irabaziuen, banaka aurren egozapela esan diak oso berezi izan zela, eh? Ba, ei, hoi txapeli bere esinatako, oi, zertikan, nik aurretikan, sekule ez nien pentsatzen, mano-mano zapela irabaziko nunik. Enean, ere buru ikusten, zait, ez golpez, ez dira duzten ni sekule izan itzani gaine ba pilotari, ba golpe ondiko pilotari bat, eta enean, ere buru ikusten sekula, ba, buruzburuko kanpeon, zela, eta nik uste hoi urte hartan bat txapelketa hona inean, eta zera, eta nik uste hoi berexia izan, gero hortik aparte errez galtzen, bai, amasei eta sortzi olare, irujon kontrako partidu hoi, eta gero irabazi nean, eta nik uste hoi berexia. Irujo aipatu duk, hoa izan duk ire kontrarioi gaundina, bino, kostienteiz Irujo eta Olaizola historia pasagotukela, kontrariok bai, bino, bien izenak, ba, ba, nik uste urte pila batetan, ba, elkarren kontra, ba, partiu importante pila bat, finalak, semifinalak, eta izan bat urte, bino, urte askotan mintzat, biek, batzutan, ba, bino, bero, ba, barriola sartu duen, xalare bai, zera, bino, urte pila batetan mintzat, ba, ba, biek, ez, eta bueno, nik uste alde hortatik egintzat normala, ez, eta niretzat, ba, pilotari bat esan marbaldimanik egintzat, ba, nire karreran, ba, kontrario fuertena izan duena, ba, Irujo. Faltan botatzen alde. Ba, normala emezela nik uste, ba, haimaz urten elkarren kontrario katuta, ba, partu importantetan, eta, baina guainet horriz, ba, baina Irujo etzio, baina beste pilotari batzu, ba, ba, bera haimazte jokatze dutenak, ez, eta nik uste gaurko unen, ba, ba, Irujo nibeleko pilotari asko daula, pilotari bai gure enpresan, Bengotxea, Urruti, beste enpresan, Altuna, Irribarria, gazte pila bat asko jokatze dutenak, eta nik uste hemen, beti esateun, pilotari bateko beste gio luzten di, baina handik gantzeitun, ja aztu itxeiz, eta beste pilotari batzu zaudek, ba, nibel askoko. Irujo eta biok, pilota autaketetan da, hainbeste historik horatara, gero nola lehike aldageletan elkarrekin egotea, ona izan alda harremana. Ba, inongo problemi gabe, nik uste, pilotari gola oituta, ez? Jende asko, igual beste kanpotik etorri izan duen eta igual aldageletako galtu pilotako mundun eta berri, eta esaten duen gu gauzu hori, pixka eta harrituta gelditzen, ez? Baina gu oituta, gitzuk betitik anola, eta hortik aparte, ba, bueno, normala emezela, ba, beti izatitu gauza molestatzen dienak eta ez, baina bueno, hori pixka duzen de frontoiko zean, eta ba, gero behintzak aldageletan eta kanpontare bineongo problemiak. Mm-hmm. Banakako txabelketa aipatu dit, Aimar, eta banakako gekarri izkik irire lesio larrinak. Aurrenekoa, Ruben Belogin kontra, ze ikasi guen handik, kritika batzuk izan egin, finala kondiziotan aliatu ezitzalago, gaztea itzan ikasiko guen zer bile. Bai, dude, nik uste horra netza partiu horare ze izan duen, partiu horra ez, txapelketa horra zertik ginean austura bat Belokin kontra. Bai, gaur ruizen kontra. Eta gero, handik ganetza, ito bi astero berriz partiua jokatu gara, eta austura horra, orduan nire aldetik gana, bueno, faio izan duen, oi, eta gero medikun aldetik gana pixkat esango nik, zertik nik orduan esperientzik ez. Eta nahiz austuri izan, gero urrengo partiua esan ziateken, ja itxita zehola austura. Bakarra, ba, ez rehabilitazio eta ez erringa, eta part berriz jokatzen hasi, eta seikion berriz hautsi. Eta gero ja finalen sartuta neon, eta nik ustea plaza bentu eman ziatela, eta berriz austura itxi guen, eta gero, hola guen, bai, austura itxi guen, eta gero inean, entrenamentu bat inean, aukeraketako unen, finaleko aukeraketako unen, eta inongo problemik gabe entrenatu nien, ongi entrenatu nien, eta ero finalean, bakarrik esan degena, jende asko gaina ez dixinisten hori esan, jende asko gesati, baina ni finale lesionauta atera nintzela, baina ala baldimatzen gaina guain esango nik, eta ora gertatu ben, elezion dinongo problemiga, eta ero finalen eskuketa berotu, sakean nahi tokatu, lehenbiziko sake egite egon, lehenbiziko sake egin, eta berriz dautxiziak. Bai, bai, hori esan hartu ben, eta hor duen, bai, esan den kritikak epila bat, aleak eizki, atean itzala finalea, eta zera, baina, bueno, nik uste... Lehen loitxeko problema bali ziren, o kritikoi... Bai, baina, bueno, nik uste batzutan, bai, bai, azken oitu ite ez. Nik uste gainak ikasio garra duela baitean, oitatikan, kritika oitatikan, bai hona dian eta bai txarra dian, margenera egotzen. Eta nik uste, nik azkeneko urte oita mitzat, lehen igual ez, baina azkeneko bazamazkila... Bost sei bat urte hola, ja ez diat, ez periodikant ez diat lehitzen, gero nire partidu telebizten testizkit ikusten,
eta notizietan, eta nire gauza dian, bestela guztatzen zaila, pilotako, bai, bai periodiko, eta bestela, baina nire gauza dian, azkeneko bosei urtean ez diat, ez harrik guztatzen. Eta nik uste asko zegoen pixkat, bai, deskonektatzen. Nik esango nik bi lesio larri izan jugela, bat hori eta bi harrena, belaunego, apirilago italau, guen. Nere gupienio zu eta horretik horretzen du, labriten. Oare lesio larria imar, akaso izan txuk bi momentu txarrenak goi urte horietan? Ba, dudik, nik uste, bueno, bestela, normala bezala, bai partiu galtzen txukenen, finala galtzen den, ba, normala bezala, pein hartzen dek eta zea, bino nik uste kirolari bat entzat, eta pilotari bat entzat txarrena dek, oi, ez lesio, olago lesio txukenen, eta nik uste belauneko ire larria, bengaina, ligamento kruzau, eta 6-7 hilabete honmar, Baina nik gauza ditan bestelare partiu galdu izan dut joan eta importante finalak eta hortan pena hartzen diat, baina ja urrengo unero, bi unera ja deskoneta egiten diat eta oso errez pasatzeit eta bi lesioik hola fuerte geukit joan egin, belaunan ere hautsi nian, urrengo unetik egin ja konstiente nuen, ja bazteak jazertzea, sei hilabete omardek, eunero gazteizea joan ez da zet, hortan txipa aldau eta oso positibo izan denuk eta normalean bezala gorre egintziak egin ongi eraman. Bestela izan za, zure gorputza zaintzen eta gustatu izan zizo. Ba, Izan zo, guen fisikamente ongi sentitzen zala, rekuperatuz, guen dela... Nik uste hori, jende asko gaina galde, ba, adi inorta, baina nik uste hori importantea dela. Nik uste hemen pilotari asko eta nik uste kirolari asko daudela baita ere, igual, ba, entrenatute ite, baina igual, ba, zea, igual, segun ze txapelketa den, harako entrenatzen die, igual buruzburuko dene buruzburuko entrenatzen di, baina gero igual itxizke beste iru lau hilabeteo gutxi entrenatu zolo gese, eta niri gero tokatu zian, nola nik urte duzian pilotari bat entza gero ezte txapelketak bakarra, nik uste nik beti hori garbi eukizan duiat, eta nik uste hori importantea dela enpresantzate. Ama bilabeteo pilotari haizi? Nire kasu nire tokatu zaila beti, ama bilabeten ongi hon behar. Batzuta normala bezala igual pixka puntu zea, baina beti ongi hon behar, eta hortako nik uste importantea dela urte guzin, zea bat eramatea, linea bat, bai entrenamentu, bai horariokin, bai janakin, denakin, eta nik uste hori importantea dela, eta horregatik, nire ustez adin honetan oen diga ez dira nabaritzen ba fisiok eta bajo egin. Osoa, egia iz, Cristiano Ronaldo lehenko txilena sartu ikola, bera adinak gine asko haituk, egia iz pelotako Ronaldo Messi. Ahi bine hori biziko haizi. Bizi segura aski, bai. Kartila etik jo, baina ez dira. Ez, baina nik uste, zera, zaintzeko eta horretan mintzat, hori importanta dela. Nik uste, nire seguru nek izan degen bi futbolista horike, bai honak eta dudik gabe, baina hortik aparte zaindu, imar dela. Hemen lehen esan ditene, igurtean iruia eta makara zaintzen baldin maiz, entrenatzen baldin maiz, bai irauziko txuk hauztak, baina lehen oberan du horre bere okerrak hartzik. Eta nik uste, nire bintzat beti garbi izan dit, urte duzien zera batera amar dela. Eta erre seintzaik, hori urte horietan parrandak neurrin, gana neurrin? Bai, nik uste hortako gauz hortan oso profesionala behar dela, eta nik hori beti horta bintzat, eta profesionala ja maniatikoare bai, ez nik uste gauz horietan, baina hori importantea, nire uste, zor goian eotxeko. Lehen esan diten, pixka deskuiatuzko gauza batzukin, hori nik enormala bezala, hori igual buruzburuko bukatzen den, eta gero hor bai, aste pare bat oze, baina nik hori eta nik uste entzaiak, o kanpora bakaziotara jo, eta jane normala baina gehiago itxegat, hori igual ezerrinka, hori igual lau bosteun den, Baina hortik aparte behintzat beti ze bat eram. Line bat. Santiu, lauterdiko eta banakakoa, binakakon lauzapela. Kasi urtero pilotari gogena. Iru. Iru altiuk. Iru, guen duduan, jarriak. Iru izan hori. Iru. Abeste oita baten galdu. Bai. Bai, orduan gaizki. Zazpi lauterdiko, lau manoko. Eta iru txuk binaka. Amalau dizkit primerako. Bale, iru binakako. Iru. Urtero kasi pilotari gogena izan, eta iru zapelagin, peinik balduk. Ba, dudi, abe, eta gaina, periodista asko galtu izan duziate gaina, zera, igual, zergatik joan binaka, igual, txapela gutxio. Nik ez zergatik aldo, nik peinik balduk, pasakit eta zergatik duk. Ez, horregat, nik uste, abeno, piloten tintzen duenak, o pilote guztien duenak, nik uste badakilo izergatik da, nes? Inor ofenditu gabe, bine. Ez, hori dudik gabe, bine, bine, askotan mintzat izan duizki partidu pila bat, igual, ba, kontrario eta igual, atzelari launa gehiokin, eta nik inongo ze meritu duen dugu, nahi atzelariri, baina nik uste, ba, bine, hori rekontutan euki behar dela, ez? Nire ustez bintzat izan duik urte batzuk txapele irabazteko nivela eman duanak, baina ezin izan duan irabazi, ez? Pilotari honaz aparte imar beti izan aiz eleantea kantxan, juezari keja gutxi, keinu gutxi, hori nola lantzen duk?
Hori estudiatu da, atea izan txera. Nik uste hori berezkoa dala, ez bestelare, zane niri, zane pilotari batzu baitu igual, frontoien bertan barrenen oso agresibo dianak, ez? Naiz eta gero bestu horretan eta lasaio, eta nire kasu nik uste bestela nahiko lasaienak, bestela nahiko inkieto eta zena, baina gauzu ditu amintzat kosta egin zaila malaletxe hori atetzea, ez eta. Gero hortik aparte ni beti esaten duena, nik izan du, igual, baina hoi urten juezari ere hola ozeo ze esan dagoetan, igual partidu bat edo biola esango nik, mila partidutik, zaneat, baina berantokian jarri bardek, eta nik askotan etxetik ikusten duena, i telebizten ikusten, eta komentarista dudatan, amarraldiz repetizu ikusi eta dudatan ibiltzeituk, eta juezak momentu hartan, milesi martan, segitun esku altxa, eta nik uste normala, ela, berak konfunditzare, bai, eta oire kontutan uki behar dula. Beste txapelik irabazio esperantzi balduk. Bai, ni bintza ilusio, binaka bintza ilusio, zara beste txapela bat irabazteko. Buruz buruko eta ja, egia esateko, ba, zaila ikusten dit, baina nik uste lauterdi nuen dikerra ematea bat duela, beste urte pare baten, eta binaka bintzat ilusio bazakat ezapela bat dira azte. Baina buruz buru aurten jokatuko eta kaso urren aurten ebai, oiten boak esango dik. Ba, bakarra ba, bueno, buruz buru beti esate duena, nik uste ba, bueno, normala emezela pixkanak azaio, ez? Naiz eta ongi bili, nivela ona mantazea, ba, bueno, hor buruz buru ja beste golpe ba, behar dek, eta nahiz da ongi hon, nik uste hori nabaritu egiten dugu, ez? Baina, bueno, beti esatik egiten, nik uste aurten ikusizko entrenamentutan, entrenamentu bat bakarra indiat, eta nahiko gustora aurkitu nuen lehen gond, entrenamentutan ikusizko, ez, neho, ni nivel honetan jokatzeo, nik ne horrek esango nik, ez, ez, teatu uste, ja ez zer demostratu behar den, ez jenderi, ez enpresari. Bai, bai, buruz buruko du dira, eta ez egiten enpresak initzen gonean, eta jokatuko dira binaka eta lauter dira, inongo problema, eta enpresan aldetik gaine ez, eta horretan inongo ez duela ez zer demosatu barri gazot. Ja, ja. Erretiro haindik ez daugik burun. Bina gare hobena, ehorre izan naiz? Momentu zongi ikuste eta lehen esan diena. Ni ehorre izango nuk, bestelare, bai bina gata ikusten duen ene buru ez daula normala emezela, hemen dik horre pixkanaka, nik pixkanaka bajatzen jogonak eta nik launtza gehiago beharko dira, beste erabateko kombinazio jogatu beharko izki baita ere, baina nik nahi diat, igual bazkenek urte pare bat egobintza, ne horreke, ba pixka bentaja gaita hartuz jokatu, ez nire horrek ez tek nire ez tea esateatik, baina behintzat ia beti bentaja emanez jokatzeiat, ez? Eta nik uste nik nahi duela, bueno nahi duela etorri gozaiak, berandu etortzen bada hobe, baina behintzat igual nire horrek bentaja hartuz, ez? Dekara jokatuz esaten da bezala, ez? Enteitzen dit bai, irretiratu bai, zeunen baten, iru jo barri hola, oitena faltatiok, pelotak, seiko aldik zuen mailan, bai? Bo, nik uste hauain dauden pilotari egin ikuste, jakarbi, ez? Hauain pilotari, gaina nineok hor zarrena, eta nitik gaina urrengo inazzeok, minio gero beste pilotarik, bai, gure enpresan urruti, gazteoiek arteaga, laso, Victor, eta gero beste enpresa, altuna, irri, barria, eskurdi, oitenak, rezulta zabalet, oitenak, albixu, oitenak pilotari oso, kriston diferentzia zeo gadinen, eta nik uste, ni jontare, pilotari pila bat badola, nivel honegok eta urte askotako. Eta pilota ugatzen zaikenen? Beti esate, ni gustatuko liake, ba, bueno, pilota mundu zeitzea, ase hartzen zeitzea gustatuko liake, ez? Beti izan dudak nire, beti esate, biharrengo familia bezala, nik debutatu aspen inia, baina zeitun jase hartzen nasi nuen, eta ez da goi, hortik aparte, beti osongi tratatu izan duziatek, erozin gauza behar izan dudanen beti laundu zeatek, nausekin oso relazio hona zakat, intendentek intare bai, eta nik uste hori importantea dela. Eta niri gustateko lehak ebintza, pilota mundu zeitzea. Eta semek, pilota haitzen txuk? Ba, pixkota haitzen txuk, ez oman ditik gituk. Irai esei urte, joanek bi, minio, bueno, irai pixkatu hain gero eta gehiago, bera bakarra normalen, ni beti esatuen adin hortan bateko fuola, besteko ze beti zehose izateak, ez da txiki berriz adibidez, txikirik guztien zuet gu leheno genuen ze hori, txiki egun guztien pilotan ebiltze. Eta nik uste hori importanta, ez bakarra bera egirire pasatuko zaio, ba, beno besteri bezala gero fuola eta ikusten duen igual. Txiki momentuz ze hori gure afizio ze hori bazak. Akia kontentu. Ba, nik, nio beno, nik zarrari retzio zetzen, ni berdintzea, ni nahi berak guztora pasatzea, ez? Eta beno, berak nahi duen, hori nabaldimo pilota joan, ni pilota joan, fuolea nabaldimo fuolera, raketa, zen, ez diat hortan, ni beti garbi euk izan duit, gaina guraso asko ikuste izkituola eta horietzea guztatzen. Nik uste umeri utzi bartzaiola berak afizio daukina eta berak guztuako duna egiten. Nik uste berak afizio ez baldin ma alperri dela eunen bostatiz frontoira eramatea. Azkenen guain bai, baina gero berak erabaki hartu hartu unen alperri dek. Asi, norbera behar digo joz. Arki, Mar, eskerri asko.
Listo. Eta duxe.